Donostiako Elizaberrituko Misioen Ordezkaritzak bere formakuntza egitarau berria aurkeztu du. Ikastaroa herri pobretuen errealitatea gertutik ezagutu eta misioekin eta kristau elkartasunarekin konprometitu nahi dutenei dago zuzendua. Informazio gehiago elizagipuzkoa.org webgunean. Bidetik ekimena ospatu berri da. Hau da, Osasun Pastoraltzak, Espetxe Pastoraltzak eta Caritas Gipuzkoak elkarrekin antolatzen duten topaketa. Osasun mentala zaindu bizitzan zehar izenburupean, 3 adituren eskutik bizitzako une ezberdinetan osasun mentalaren egoera aztertu zuten. Artzaiona katedralean, Arantzazuko santutegian eta Loiolako santutegian ateak zabaldu ondoren, Frando Gotzaina buruzela Martuteneko espetxeko ate santua irekitzen. Bertan, egoera gogorretan ere, itxaropena indartzeko gonbita egin zuen Gotzainak. Gasteizko seminarioak Iruñako, Gasteizko, Bilboko eta Donostiako Gotzainen bilera terpetu zuen. Bertan, Urrengo Garitzumako pastoral gutun bateratua, 2025ko jubileoa eta Bilboko eta Donostiako Elizbarrutien 75. urte horrena landu zituzten, besteak beste.